eta gero sari txarra, ezta? Eta sari ona ba euskararen aldeko lanean nabarmendu den jendeari edo taldeari ematen zaio aspaldi aspalditik ona. Hor eta bestea da ba sari txarra edo askomasto saria. Orduan, sari ona nori eman hainbat hautagai izan ziren hemen mai gainean eta orduan azkenean bazkideek bozketa egin, botua egin eta ba zuen taldea ateratzen, ezta? Zuen taldea zergatik ba euskara entzierroan edo sartzeagatik, euskara Sanferminetan agerian usteagatik, euskara Sanferminetan ikusgai jartzeagatik, ezta? Hori aintzat hartu genuen, eta gainera, ba, 2009an edo, agustuta hasi zinetela, bere ibilbidetxoa egina du, zuk esan duzu, gure ustez oso ibilbide ona, toki guztietan, ikusten da, eta horregatik, ba, erabaki genuen, zuen taldeari, ez dakit, entzierro lasterkari, entzierro zale, eta zurei, ba, saria ematea. Orduan, sari ona da, Lamien urrezko orrazia, eta hementxe dugu, Lamien urrezko orrazia, eta gero ere, agiria eta hori frogatzen duena. Ba, ordu bat, alde batetik orrazia, ilepaintzaile batek ematen eta hori horrekin badira, ba, diploma sarrera alemanek emanen dizuna, noski. Bai, bai, bai. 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 Bai,